Beitu, hasi ginen atzo, eta atzo izan zen apurtxo bat, mesa beti elkartzen gara horre elizan, guztiok egin genuen mesa, lun txikitxo bat eta argazki lehiaketa bat. Egia esan da oso ondo, oso gustora, herriko jendea, ondoko herrikoak ere etorri ziren, eta orduan oso gustora. Eta gero ja gauean, badaramagu ez dakizen bat urte, egia esan da gian 8 ja. Korterrazako laburmetraiak etorri ziren eta ederto. Apurtxo bat, mantak, egon ginen txanoa jarrita, kristonotza egiten zuen, baina oso ondo, oso gustora. Eta gaur hemen gaude, arratzaldean hasi gara berriro, musa egon da mus txapelketa, etorri dira 31 lagun, bikote, orduan oso ondo, espero zuten baino apurtxo bat gehiago, ederto egon dira hor, eta orain badaukagu afaria, hemen dagoela jendea, ja, taloak saldu dira uste dut, konfundituta ez banago, 273 tiket, gutxi gora bera. Orduan, ederto. Espero dugu gero gau argirekin oso ondo pasatzea. Ea mantarik edo gaur espero dugu ez ateratzea, porque mugituko gara eta horrela. Orduan, oso ondo. Kontua da elkartzea, jendea elkartzea, gustora egotea eta printzipioz dana oso ondo.